Eusko Jaularitzako ingurumen eta lurralde politika sailak Euskal Autonomia Erkidegoko 2030-ko biodibertsitate estrategia lantzeko prozesua hasi du. Eskualde aplikazioa duen ekimen bat da, baina mundu mailako ikuspegia ere badu eta ingurune naturala babesteko eta kudeatzeko erkidegoko estrategiarekin bat egiten du. Helburu nagusia hau da, Euskadiko ekosistemen ondatzea geldiaraztea, habitat eta espezie basati, lehortar eta itsastar nagusien egoera hobetzea, eta lurralde zatiketaren eta inbazio biologikoen auziak modu integral eta sistematikoan aztertzea. Biodibertsitatearen estrategiako jarduketa orokorren ildoen barnean sartzen dira alderdi hauek guztiak, politika sektorialetan ingurune naturalaren konservazioa modu eraginkorrean integratzea, ekosistemen eta horien zerbitzuen galera mugatzea, lurzoruaren okupazioa geldiaraztea, kapital naturalaren kudeaketan tresna ekonomikoak tresnatzea eta lurraldean jarduten duten eragileak konprometitzea zein sentsibilizatzea. Irekia partaidetzarako plataformaren bidez, herritarrek estrategia lantzen parte har dezakete, nahi dituzten ekarpenak eginda.